Aixo, zemuz geha ondartzeste? Bueno, gaur beste arreza eta batxo batekin gatoz. Zer, jun gartzazte ondartza, bai? Bueno, ingo ditugu oro gaietak, bai? Kakao pixka batekin, ordu osagaiak kontatuko izkizuet, bai? Gaur, adat dena peskutxo esartzeitu zuen eta zozo egiten dugu, bai? Oloa, bi platano, arrotza bat, hemen txedaka eta kutsaradaka bat azuka beltza eta kutsaradaka bat kakao. Eta legamia pixkatxo bat botako diogu. Bale? Ordu, ingo ditugu bi platana txikitu dena ondo, gero arratza botako diogu, gero oloa botako diogu, eta bukaeran kakaoa eta azukre pixkat, eta legamia. Bai? Eta gero labia sartuko ditugu, 180 gradota, 10-15 minutu. Ordu, guain, gauza guztia dueka jarri prest, labea piztu eta betartean hor sartu, eskutxuan, bai? Venga! Bueno, hemen txe, ja nasketa guztien dugu, bueno, animatu zaitezte eta argazkitxoa bidali, bai? Eta, bueno, ba, ingo duguna da gutxara datekin, ingo duguna da borobiltxo bat. Hemen txe jarriko dugu, gero zapalduko dugu, bai? Hala ere, galleta guen ere, itia badakagu edo intxaurra bota, edo paixak bota, edo txokolatik busketak, zuen gai dezuena, bai? Ingo ditugu hemen, ez jarri bat abestian onduan. Ez ari handiegiak egin, zebestela gero egia da galleta dauen asko betetzeuela. Bale? Denak ditugu nian, labea sartuko ditugu, 10-15 minutu, eta agar nortzea atatzen da. Guantxe arte! Bueno, ahi, ez pixkanaka kutsara eta kutsariak inek ikustetu zuen tamaina desberdinak, eta guantxe bandeja labea sartzea nua, baina guantik ari guztazue beste bandeja txobat sartuko mundala, zuek kalkulatzeko gero kantitateak, bai? Bueno, eta dut, labien egu ditut 14 minutu, eta eta ditut, oen, rejilla jarri dut pixkat ezetasuna sartzeko eta zeituan oztutzeko. Bai, hauek ez dira inkrujentia kukia bezala, pixkat eguniagoa gelditzen dira, baina zaporez oso oso goxua daude. Zaino zaitezte, eta ondo segi, bai, musu bat, agur.